Kaixo denai eta ongi etorri 15. kapitulura taskena. Bueno, askok esango zuen nuntzaude zeitezu toki horroroso hontan, ez? Nigre iguala galdetzet, baino, eman denbora pixka bat, ke hobeto ezagutuko zuela etorkizun batian. Estamos de obras, ena hobetiko marmarrean estudion, baina baina nula hartu tarte bat, zuekin hitzeiteko, urtean nola jundan, pixkat kontatzeko, segora bera aukitugun, nola pasadeun, nola jundian programak, eta pixkare bai, agurtzeko ez, baina ez da agur bat, igual gero arte bat izangoa. Urte hau, 2025, oso polita izan da, gauza pilat bizitut, azkenean 375 egundia, orduan inevitablia da gauza asko gertatzea, bai onak eta bai txarrak, orduan pixkat montaña rusa bat bezala izan da, ez? Baino orokorrean oso positiboa izan da, bereziki, proiektu berri honekin hasi naizelako, nire umetxo berri honekin, eta, notatzea berria dala, notatzea akats batzu askala, eta notatzea ere bai, 0. kapitulotikan, azkenengo arte, hobekuntzak egon diala. Hase baino lehen, urte berri hon, zahaztu bintzait, urte berri hon, 2026 da, nik usteet urte honek bibra honak emateizkila, azkenean zenbaki bikoitiak nahi oitut, gehiago gustatzen zaizkit, eta hori, nahi oet 2026, 2028, tal, orduan, printzipioz, urte berri hon eta urte hona izan dena nire partez, marmarrianen partez. Supongo horrezakakin zaudestela, orduan ez dizuen dai asko txapau, nien horrezakakin, ze, hau, 31 baino lehenuo grabaudet. Baino, bai egia dela, pixkat, bernula zuetaz ondo despeditzea eta bideo hau bitea eskertzen, ze iabeta asko izan dira eta momentu asko bizitugu, eta pixkate bai gogorarazteko ez, eta lehenengo temporadan ero denboraldia amaera borobil bat emateko hori bai. Leheno esan bezala, akatsak egon dira eta pixkate bai antolakuntzaldetik gora berak egon dira, nire intentzioa zen marmarrian hasi nintzanetikan, kapituluak eskaintzea, aste bat bai, bestia ez, gero bai, ez, hola ez. Batzutan jarraituet, baina beste batzutan, ez, ze ulertuko zuen bezala, marmarrian proiektu honez aparte, gauza gehiago askat, eta epoka hortan, karrera bukatzen hain nintzen, TFG-a entregau bernun, patatan pututun. Orduan, egia da, zaila naizela jarraikortasun hori mantentzen, baina, batzutan, pixkat bola intzait, ez dizuet gezurrik esango, ez? Material aldetikane bai, hobekuntzak egon diala nabaritzet, igual zuek ez, baina, nik kontau ingo izuet dena nola jundan prozesua. Hasieran, mikro batzuk erabiltzen ditu, hainbeste batzuk erabiltzen ditut, lehenoko mikroakin, bi pertsonak batea hitzaite genunean, ez dakit kolapsau bezala itezian, eta guaingoak, nik usteet argio entzuteala, lehengokoak pixkat zikino bezala zan soinua, guaingoak, fundamento gehiago daka, eta bestelare bai, kamara betikoa da, nire mobil maitia, baina, igual urrengo urtean, urrengo denboraldian barkatu, hobekuntzak egon goia ez, urruste izuet. Supuestamente kapitulu hau nahi nunin pixkat, en el aire usten, bigarrengo demoraldi bat egon goza ez, baina, badakizue denak, ez oso ondo pasatze, eta hoiten orduan, saiatuko naiz dena ondo jute bali bada, beste demoraldi bat iten. Baina, pixkat, saio hontan eskerrak nahi dut eman, eta mobil honekin nago nire aitak utzitela, beria da, oain mobil gabe dago gaixua. Hemen dakat, pixkat apuntauta zenei nahi dioten aipatu, eta gauza denak. Ez dia 8.000 izen, baina bai nahi nitula apuntau, ez azteko eta gauzak ondo egiteko. Ze marmarrianen, aunque ez eman nahiko ordenatuak da, bale? Eta, asingo naiz. Lehenik eta behin, eskerrik asko Ainoa Berrai, beha izan da diseinu grafikoa eta zenkargatuan, logotipo denak inditunak, goatzen naiz enzudia, bialiniola audio bat, esan ez, pixkat zeintzan nire
zein zan nire helburua, ez? Gaina biali nion rollo, Ainoa, hau bauta honaetin, eta no se, pizkan daitu logo batzuk, en plan, eta kolore askokin. Ainoak segituan ulertu zin, eta biali zizkin 8.000 logo, zuek ondo ezagutzeitu zuenak, eta esan nion, tia, onera, Así que, hemendikan eskerrik asko, Ainoa berra, marmarrian identitate bat, simbolo bat, visualki, portada on bat sortzegatikan, edo portadak, bat baino gehiago dira, benetan lan oso nahi dezu eta nik uste nik esandako dena ondo transmititu ezula zure grafikoien bidez, así que eskerrik asko. Gero, eskerrak eman nahi izkiot Darmarkei, beha izan zan lehenengoa, grabatzen lehenengo kapitulua. Goatzen naiz, 0. kapitulua da lehenengo kapitulua batea grabau genitula da. Orduan pixka jun ginen, nire kuadreako batzuk Markel tal da, ni pixka urduri neon, zenekin nola jungo zan. Hasiera baten mikroak etzuen iten da, nik kriston agobi hauta denak nahi ian lasai, aurrera eramango dugu ez dakize, nik que nos van a dar las 11, no sé qué, kriston urduri neon, da azkenean atea intzan, eta goatzen naiz, ez dakize bat orduan ginala hor barruan, Marmarren estudio barruan, eta gero oinez bueltatu ginala etxea kristonotzakin, ze ez da oso gertu, eta asko eskertu nula, ze izan zan pixkat lehenengo toma de kontaktu hori proiektu honekin, eta Markelek oso errex intzun dena, oso errex utzizin eta dena oso natural juntzan. Así que eskerrik asko, Markel. Bigarrengoa Sarai izan zan, Sarai etortziak ilusio asko intzin, lehen osan bezala, karrera amaituet 2025an, eta horrek esan nahi du, pixkat Bilbotaz despeditu inber nula, eta pixkat pena amatezen, ze urte izan dira, urte azte zein jende marabilloso pia batekin, eta benetan oso bereziak izan dira urte horiek. Eta orduan pixkat kostau intzitzaiten agur hori esatia Bilbo eta Bilboko bizitzai, ikaslean bizitzai ez, eta Saraiek hartzea da pixkat gure urteko esperientzioetaz hitzeitiak asko lagundu zin. Eta nik uste bai izan zala Bilbotaz despeditzeko modu bat. Orduan, eskerrik asko Sarai, eskerrik asko kapituluagatik eta Bilbon bizitako denagatik, recuerdo oso ona dazkat. Gero, egun berdinean naiz da, igande ezberdinetan atea, egun berdinean ebai lurrekin grabatu nun, eta lurrekin lasaieko esperientzia eta zitzen genuen, nola ezagutu ginen, nola portatzen ginen klasioan. Eta lurrekin bizkat graziosua izan zen, ze goatzen ez, Saraiekin grabatzen egon bitartean lur, zehola produzioko lanetan, eta gero Saraiek junin berri izan zuen, berandu zen, eta lurtan grabatzen ez eginan da, etzeo inor kamaran atzian, ni kontrolatzen ni ezer. Baina goatzen ez, super momentu berezia izan zela, ze literal konbertsazio bat eukitzen eginan, ketenakin eukitzetela konbertsazio bat, baina beria reala zan, zetzeo inor da gu bakarekan eginan hitzeiten, ez ginen nahi norbaitekin gestuak iten seinalatzen, norbait parrez, gu bakarekan ginen, eta hain guztua honitzen, nik uste, nebai kapituluan ikusteala, bilok dakaun feeling hori ona dela. Zik eskerrik asko lurre bai, lasaieko momentuiek marmarrian ekartzagatik. Gero, gazteekin zaien azoka nik egun hau, kriston berezia izan zan da, ez dut inoiz aztuko, nire lehenengo aldia izan zan marmarrian zuzenian iten una eta pixkat herri mailan aurkezten una, oso urduri neon, gainak batzen naiz Markelek bere kolekzioko bitraje utzi zizkila, ja ez dakit hitzaiten bez, eske urduri daena jartzen naiz egun hontaz hitzaiteten nian. Goatzen naiz bat izan zela marmarrianeko kapituluako da bestia, gero Kristina Izazti, Darmarkek eta Uxue Argenjanok desfile bat intzuen behaien kolekzio ezberdinekin, eta ni izan itzan aurkezlea eta horre bai pixkat me tenía que dar unas vueltillas, no? Jendiakin tal, eta orduan aprobetxatu nun da Markeleke bai bere jantzi batekin jantzi zin, eta egia esan, me senti Beyoncé, eta kriston pia emozionau zin, hasen itzanean, grabatzen kapitulua eta zuzenian iten, kamara horren atzian, maiten ditun denak zeudela. Batean dena bete zan, eta ikustia nire lagunak zeudela hor, nire familikoak eta denak kriston posgarria izan zan niretzat, eta oso zoriontsu izan itzan egun hortan, ze jo, irutze zait,
sala hortan sortu zan ambientia oso polita izan zala eta astezina. Eta ere bai eskerrak eman berdizkiet bertan zeuden gazte sortzaile denai, bai antolatzen aizian denai eta bai gazte sortzaile denai, benetan eskerrik asko, nei gune hau eskaini zeniatelako, eta gero ere bai eskerrik asko, nerekin hitz egitea animatzeagatikan, ze denak etorri zian, gazte sortzaile denak, eta iruditu zitzaiten behai espazio bat ematia da, hots bat ematia ezinbestekoa zala, ze zarautzen da inguruan talentu asko da, eta segurure bai beste herri denetan, eta talentu hori rekonozitzia, ez? Ezinbestekoa da. Gero, jarriet uniko lagunak, ze, bueno, ez dakit guatrezazten, baino, ben komunikau bat inun, Leioako fakultade parian nire klaseko batzukin onenak, eta kontu da esan niela, eske, azte buruntan ezin dut marmarrean inz, eske, tefegia, azterketa aztia, no seke, ez dit ematen bizitzak da. Ite deu, hola, komunikau bat, rollo manifa, no seke, denak segituan baietz esan ziren, da, bueno, bideo hori grabatzen, zenbat parre bota genitun eske benetan onenak zehaztela, eta eskerrik asko ze jende pila batei iritsi zitzaion bideo hori, jendeak ustezun zerbait serioa zala, baina bueno, etzan hain serioa, baina eskerrik asko mezu hori zabaltzen laguntzegatikan, ze bizibilidade asko eman zion marmarrean eta asko eskertzi zuet. Gero, Amaia izan zan urrengo gonbidatua, eta berekin pixkat festan inguruan, txosnetan nolate gehan, komisio baten eotiak zelan dakarren, ez? Piskat horren inguruan itzein genuen, eta oso grazioso esan zen, ze piskat festataz itzein genuen da maia afonika etorri zen. Orduan, bueno, piskat ironikoa izan zen, baina bai eman ziola xarma afonika geotiak, eta oso grazioso izan zen, da... Eta ere bain ikustet, Amaiak hartzea erabakiona izan zela, ze aparte eke beha festa denetan daola, ere bai bada oso langilea, parte hartzaia eta beti hor dao edo sortan laguntzeko, ez? Eta iruditu zitzaiten adibide oso ona zala, pixkat hitzeiteko festetan da onatzeko lanan inguruan, eta hola. Así que eskerrik asko Amaia, eta eskerrik asko Loidi Tapistegia, ze ez dakit fijatu zazten, baino marmarrianeko maian mantel beltz bat dao, eta hori Loidi Tapistegiak eman dit, así que eskerrik asko, eta erosi Loidi Tapistegian. Gero jarraitzeko irazkikin elkartu nintzen, eta irazkin kapitulua, hasiera baten bildurran ekan, ze hitzeite genuen gaia nahiko pertsonala zan, udarataz hitzein genuen bere osotasunean, baino bai gure inseguridadeataz, ez? Eta hasiera baten bildurran ekan zezaten nun, nire inseguridadeataz hitzein berdet, ez den airez hainbeste hitzein, o ez den aik kagau, ez den aik eserre hola fuertea zan, baino iruditu zitzaiten kapitulu hori oso berezia izan zela, ze bilantzat terapia moduko bat izan zen, eta gainea gero ere bai jendiak esan zin asko lagundu izan ziola kapitulu horrek, eta guri horrek kriston ilusioa iteigu, eta bai nik uste terapeutikoa izan zela, eta asko eskertu nula irazkekin. Zeitia ze udara oso gaia da, guzkia ondartza tal, no seke, baina askotan ebai, gauzak gertatzeia, eta askotan ebai buruan pentsamendu zatar asko agertzeia, eta hietaz hitzeitea askotan bada pixkat onuragarria zure burua sanatzeko. Así que eskerrik asko irazki. Gero irazkin ondoren Josebakin gehatu nintzen, grazia asko intzin, ze, Joseba danik azkenean dakau hizkuntza bat nun behatan ibakarkan ulertze gehala, ez? Ta askok ikusi zuen kapitulu hori, baino gehiengoak esan ziren, ez dugu ezer ulertu. Ta grazia intzin zen, nire ustez horrek zekan xarma, ez? Ikustia Joseba tanei musikak noaino eramate egun, zenbat gustatzen egun pop kultura, ez? Gu bakarrekan ulertze gehala, eta guk dakaula gure hizkuntza hori musikataz hitzeiteko, ez? Askok ere bai ulertu ziguen, hau esaten oain, que somos aquí prodigiosa Ladybug, baina bai egia dela, polita izan zela, ze gu bakarkan ulertze ginen momentu hortan, eta ere bai aspaldien ula Joseba ikusten, eta aspaldiko partez berekin elkartzea da jakitia, oaindikan betiko Joseba da ian gehala, musika asko gustatzen zaigula, eta gaur egungo pop kultura hori modu aktiboan jarraitze dula, oso posgarria izan zen bilontzat. Eta ere bai jakitea bakoitza bere bidea iten nahi dela, bere proiektutan sartuta,
oso pozgarria izan zen, ezik eskerrik asko Joseba. Gero, Larakin inun kapitulua, enun ezagutzen Lara, bai, ezagutzen nun, hola agur, baina enun berekin inoiz hitzein, eta goatzen naiz kapitulua imaino lehenuo berekin gatu nitzala, gozaltzeko, eta gero, pixkate bai, hitzaiteko zertaz hitzein, da bla bla bla, eta lehenengo minututikan ja kriston ondo eraman ginen, kriston konplizidadia genekan eta segituan ulertu ginen. Eta hori oso berezia izan zen niretzat. Ze berekin enun inoiz nire bizitataz hitzein, eta beagre ez nirekin, baino lehenengo segundutikan bilak ireki ginen eta konfiantza asko eman zin, babesleku bat bezala izan zen niretzat kapitulu hori. Eta gero gaina, hau ez dakizue, baina kapitulo hori grabauta gero, gaueko 12 arte zerbait hartzen egon ginen Pilarrian, eta mendik aurrera, arrotasun ez dakat esatia, Lara nire laguna dela, eta asko maite zaiola, asik eskerrik asko Lara. Gero, Pipo jarriet, ze askok ez dakizue zein dan Pipo, baino, beste komunikatu bat inberri zan, arazo tekniko batzugatikan, eta, zera baki nun, Pipo kartzia, ze Pipo diba bat da, eske honena da, eta Imarta Ibaien da nerean txakurra da. Orduan, esan nun, aldu grazioso gehau, eta pizkate bai, gure Pipoi berdun espazio hori eman ez, que es famoso. Eta hori, kriston parrea bota genitun, eta bideo xarau bat gauzan. Eske esate izuet, Pipo es una diva. Eskerrik asko Pipo, guau. Fiona izan zen urrengoa, eta, Fionakin aspalditikan eramaten naiz, klase igualean egon ginen lasaien, eta gero, bea kanpoa juntzan ikastea, eta gure harremanan gauza politena da, naiz, eta kanpoan ikasi dani hemen egon da aspaldian ez ikusi, beti iguala da gure harremana, eta de hecho urtiak aurrea junala gehiago estutu deula harremana. Oso polita da, ze beti ikuste ganean emateu ez dala demora pasa, eta ez teularez euki inungo arazoikan, ni distantzia honi nada, berekin honian tope giro polita sortzea, eta oso zoriontxua naiz, eta nik uste hori nota usala kapitulo hontan, ze, pixkat desahogatu inginan, eta de hecho Fionak kapitulo hori grabauta gero esan zen, joian, tope guztua gau naizalo dena botaet, eta kriston ondo pasan un ze, Fiona, bakizu, BFF. Eskerrik asko, Fiona. Fiona eta gero, Euskadi irratira junitzen da hori enun espero, eta niretzat, oso momentu garrantzitsua izan zen, ze kasetaria naiz, eta gustatzen zaitela irratia eta telebista, horrea jutia nire proiektu hontaz hitzeitea, opari bat izan zen. Eta asko eskertu berdiotor Igone Urtazai, hori posible iteagatikan, eta prozesuan laguntzagatikan. Ze asko lagundu zin, eta de hecho oso urduri junitzen, baina beha hortzeon, eta pila bat lagundu zin gure Euskadi Irratiko saiotxe hori ateatzeko. Eskerrik asko Egone. Gero, Xenki etorri zan, eta kriston gogoan eskan, ze Xenkiri betian ikan ezautu jot, eta beti iruditu zait eredu bat dela, ez? Bere ibilbidea oso eredugarria da, eta gauza asko lortu ditu esfortzuagatik, beak indako lanagatik, eta behaiek hartzea bere ibilbidea eta zitzeiteko oso aukera ona iruditu zitzaiten, eta gaina aprobetxatzea eta bere makillatzeko skills hoiek, ez? Praktikan jartzea nik ere bai, nik ez dakitela makillatzen, oso guai esan zen, gauza asko ikasi nitun, eta gaina beak material pila bat ekarrizun, eta grabatzea berekin oso horretxa izan zen, eta de hecho gaina goatzen ez, grabatu da gero afaltza junginala denak, produkziokoak eta Xenki, eta horre ginala goizeko ez dakiz orduk arte, marmarreanen kontatu ezin dian gauzak, kontatzen. Gero, el trio, osea, Olaia Maialen da garazi etorri zian, eta pixkat neon epoka baten nun, osea, ondo neon, baina bai bernula parreitea daia, osea, esertan pentsau gabe. Eta hauei ekartzea aukera hona irutu zitzaiten, ze, niretzako nik beti esan dian, niretzako ikono batzu dira. Eta pixkat irurakin hitzeitia
eta txorradak esatea da parre itia bernun, eta nik uste behaiek ere bai bertuela olako plan txoro bat itia, eta nik uste ere bai gero behaiekin hitzein da, esan nula, beitu, ez deu eskema bat jarraitu da, bastante pupurri izan da kapitulo, baina nik uste triste da un norbaitentzat edo bere buruan dazkan pentsamendu bat astu nahi duen pertsona horrentzat, kapitulo hau ikustia oso onuragarria izango ala ze parre itezu. Eta pixkat laguntzaizu, zu dazkasun mobida denak azteaz, ez? Osa, astu itezea denataz. Orduan oso guaia izan zen ze behaiekin, bueno, azkenean parretxo bat atea zien, bernunian, eta oso guaia izan zen. Eskerrik asko irukote. Eta de hecho, urrengo gomidatura pasatu baino lehenuo, esan berrakat oain Eulaia eta Maialenek Martinakin batea irratsaio bat induela, eta mesedez entzun onenak dira eta gauza oso politak iten nahi dira. Arraio irratian daude, arraio irratia entzun, eta saltxeatu ze horre bai irratsaio asko daude, eta merezi webtutiak digo. Urrengoa Ibai izan zen, Ibai, nik uste izan dela, denboraldi oso neukieten gonbidatuik preparauena, opari bat entzin, joku bat ekarri zin. Jabeak bere gidoia sekan, izan tan eseri, grabatzen hasi da, beak jabasekin ze esan, ze ez da dena, benetan bere prestutasuna eredugarria izan zala, eta txalotzekoa, Ibai, honen asea, eta gaina berekin lan itia oso erresa da, ze ideia asko azka da, imaginazioa handia daka, ordu noiz baiten berbalimazuen norbait o lan aiteko o ideia katatzeko, brainstorming bat iteko, Ibaiei deitu ze benetan asko laguntzeula. Eskerrik asko, Ibai. Gero Ane eta Jonekin elkartu nintzen. Eta Ane eta Jone, irurak gea un poquito las tres mosqueteras, no os voy a mentir. Eta behaiekin pixkat esei nintzen da eguneratu enginan, ez? Aspaldi ez ginala goten, da pixkat kontau genuen zemozi joan gure bizitza, da nun ginan, da zei ginan iten. Ta hori pixkat lagungarria izan zen guretzat, ze aspaldi nola ez ginan egon, pixkat eguneratzeko aukera ona izan zen kapitulo hori itia. Ta gero ere bai, itzeitia dazkauna metxan inguruan, o genezkana metxan inguruan, eta gaur egun nola gauden eta berra metxoiek lortu ditugun edo ez aztertzia, oso interesgarria izan zen. Gaina, pixkat Picasso sentitu ginen da, toke humorian toke hori emateko, margotu ingenun, eta gure buruak margotu genitun. Etzian oso ondo atea, Jonek asko kurrauzu, baina, Anetan kostau gintzita egun pixkat, baina oso polita izan zen berriz irurak elkartzea espaldiko partez. Eta irurak hau denian bakarrekan gu irurak ulertzea, orduan oso polita izan zen. Eta, denboraldiakin bukau baino lehenuo eta kapitula hori baino lehenuo iratikin elkartu nintzen, hau badakat. Itxaltzia, iratikin grabatu nun, ze beharrezkoa zan, berekin Tenerifetaz itzeitea gure zikuetaz, eta ere baina nun erakutsi, olako esperientzietan harreman oso guaiak iteala, eta jende oso garrantzitsua eramatezula zure bizitzan, eta negiratikin hori gertatu zait, eta nik uste argi daola, ze familiko bat bezala da, así que eskerrik asko irati. Eta hori izan da dena, horiek izan dia gonbidatu denak, denak asko maite ditut, denakin kriston ondo pasan, ezingo nun bakarra aukera, barkau, ze eske denak dian eretzat bereziak, ezin dut bat aukera, denak dia onak, eta gonbidatu denak izan dia txalotzeko gonbidatuak. Gero bai, aipatu berrakat, gonbidatu gehiago egon bertzeala, ze, kapitulo gehiago zeuden aurre ikusita, baina, bizitzako asuntuagatik, eta denbora kontuagatik ebai, ezin izan dugu denak, ezin izan denakin elkartu, baina, hau ez da bukatu eta jungoa aurrea, eta jungoa denboraldiak iten, eta etorriko agendia. Azkerrak ere bai eman kamaratzean egon produkzioko denai, nire kuadriakoai, lagunak, gonbidatuan bikotea, gonbidatuan lagunak, benetan kamaratzean ontzazten oiei produkzio lanetan eskerrik asko bihotzez. Marmarrian grabatzea jutia
plan bat bihurtu da guretzat, gauzak eroste genitun eroskin jamada tal, da jute ginean, Marmarren estudioa, eta hor grabatzen genuen, eta hor pasatzen genuen arratzaldea, eta benetan, hor pasatako orduenak niretzat, ahaztezinak dira, eta hemen eramateitut, hasi eskerrik asko horrentzazte denai, eta prozesuan parte izan zazten denai, ze asko lagundu jasue bai ideia garatzen, benetan errealitatera eramaten, zabaltzen jendiai, mezuak transmititzen, jendiai, animatzen ikustea entzutea, benetan oso guaia izan da. Eta nola ez, nire gurasoei eskertu, zen nire gurasoak beti ondia hor, eta minutu zerotikan lagundu Marmarren estudioa montatzen, 5.000 buelta egiten gauzak erosteko, montatzeko, kezi hau ondo dau ez tal, benetan eskerrik asko, badakizue, asko eskertzei zuetela. Eta azkenik, eta ja honekin bukatzet, eskerrik asko zuei, Marmarrean ateadan igande denetan hor eoteagatik, Marmarrean ikusteagatik, zabaltzeagatik, eta nahi babesteagatik ze proiektu hau benetan nire barnean zehon gauza bat da, eta por fin errealitate bihurtua, eta zuek errealitate horren parte izateak nahi zoriontsu bihurtzeit, eta oso harro nago, ze, kaletikan edo parrandan nola behin baino gehiotan esan diazue, Marmarrean ikuste deu, zeona kapitulo hau ez dakize, benetan kriston ilusioa iteitela, hori esatea zuenean, eta bihotzez eskertzei zuetela, zuen tartia eskintzagatikan gure txapak entzuteko, gure txorradak entzuteko, eta dena, eta bakarrikan eskerrik asko nahi zuetezan, denai, proiektu hau oso berezia dalako niretzat, eta ez dalako hemen bukatzen. Laester ikusiko gea, eta bitartean jarraitu gustatzen zaizuen dena egiten, ze zuek zoriontsuak zazten bitartean horrek balio bakarrikan. Eta ezin kaso zaratai, eta ezin kaso mugak jartzeizkizuen jendiai, ze zuek zazte benetan balio zuenak eta zuen buruak entzun berditu zuen. Así que, hemendikan juningo naiz, ze obretan gaude, baino hain Marmarrean estudiora jungo naiz, eta hor argiak itxaleko ditut, agur esateko lehen denboraldi politonei. Eskerrik asko bihotzez denai.